Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bueno, da Larraun Bailarako eta Lekunberriko konpartsa. Hau, izen hau aukeratu zen gauza bat jakinda, eta da Larraun gure bailararen izena dela, eta bailara honetako herri bat, herri hoietako bat, da Lekunberri. Eta orduan elkartu ginen toki edo bailarako jende ezberdina helburu batekin. Bazegoen jendea, musika gustatzen zaiona, dantza gustatzen zaiona, eta mutil batek bultzatuta, bera dantzaria eta erraioldoiekin aritu izana, horrek planteatu zuen, eta zergaitik ez dugu egiten zerbait herritik sortzen dena, herriko jendearekin, eta herritarrek disfrutatzeko modua edo aukera duen zerbait egitea, ez? Hortan hasi ginen lanen, orain dela 4 urte, eta ikusi ginen garbi edo, landu zen ze pertsonai edo nolako konpartsa nahi ginen, ez? Garbi dago, daukagun ideia dela bertako jendearekin lan egitea, berez, hemengo jendeak, hemengo gazteak eta baita helduak, suertea dugu musika eskola eta lanean aspalditik dabilena, eta hemengo jendeak musika ikasteko edo dantzatzeko edo olako gauzak egiteko arazorik ez dauke. Da, hau sortu zenen, ez zen aukera emateko nolabait ere gure kultura, gure sustraia, gure zainetatik hasita, munduari erakutsi, bertako jendeak, bertako itxurak, bertako kultura, bizitzeko modua, dela
hemengo aberastasun handiena. Eta hori aprobetxatzeko edo nola bat ere mundura zabaltzeko hasi ginen lanean. Bultzatu egin zen batez ere ja konpartsa batean dantzan ari zen mutil horrek, animatu gintun bestei lanean hasteko edo nolabait ere forma emateko. Ez gineken nondik hasi, hartu ginu zen gure eskutan geneuzkan liburuak, hor dago horixe, Euskaldunak bere liburua, hori hemen bailara honetan kokatuta dagoen idazlea eta liburua da, eta natur edo landa munduarekin hemengo baserritar eta jendearekin nolabait ere lotzen duen olerkaria edo delako, ez? Orduan oinarritu ginen batez ere liburu horretan, elkartu ginen sensibilidade edo lanbide ezberdinetako jendea, bakoitzak, porque dantzatzeko ez da bakarrik hankak erabili behar, bihotzez ere dantzatzen da. Eta nahi badugu bertako jendearen emozioa nolabait ere sustatu, jende ezberdina behar da. Eta hori aberasgarri izaten da beti. Hortaz, hasi ginen ze pertsonai zeinek betetzen gaitu guri. Natura, landa eremua, hartzaileak, ardiak, freskotasuna, loreak, zaintza. Dena batera egin daiteke proiektu eder bat, polit bat. Da horrela aukeratu ginen, jarri ginen kontaktuan ere Mikel Belaskorekin, euskaltzale horrekin, nolabait ere gure pertsonaiak ze izango ziren, emakumezkoak o gizonezkoak forma hori emateagatik, besterik gabe. Orduan, mailoa, gure neska, da natura, edertasuna, jantzi politxa, lorea, larraun, da bailara honen izena, hartzaia bera, gaztea, sendoa, bizkorra, ardi bat eskuan duela, nola ez ba, mendian bizi dena, bizi izan du dena, eta bizimodu horrei eutsi nahi diona. Hori da larraun. Larraine da beste emakume gaztea. Larraine da etxe aurrean dagoen lur zatia. Eta larrainen egiten egin izan du dira, herri guztiak, herritar guztiek, guztien artean landu duten arbia, artoa edo garia, ardi ilea. Toki hori dena nadena, eta hori pentsatzen dut gure inguruko gauza importantea dela, eta munduari esan bere etxe aurrea da, baina guztiona da. Hori da larrain. Eta azkenik gure erraldoia da napar. Napar da tipo serioa. Ximurrez beteta, adinak edo urteak pasa ala, aurpegian arrastoak uzten dituna. Eta aldi berean, eusten dio nolabait ere, nondik heldu gean, nora joan behar dugun makilari. Bera dago jantzi dotorearekin, da kale gizona, plaza gizona da, eta horrek emat nahi duen irudia da, bertakoekin lantzen dena, da munduari erakusteko moduriko berena. Azkenean maite duzun hori, egin behar dena da, erakutsi zabaldu, da irudi horretan,
pentsatu ginen, irudi horrekin napar izatea. Bueno, hasi ginen dela nada esaten den bezala. Mundu hori gehienok ginen ezautzen. Aurrena bilatu behar genuen, nolabait ere, erraldoi baten aurrean edo kilikiak dantzatzeko momentuan prest egongo zen jendea. Bai mutil gazteak, nola helduak, aurrak behar ziren, amak, neskak. Ez da erraixa izaten? Gu adibidez, gu guztiok jaia hasigat de zero ikasten dantzan. Orduan, ez da problema hori. Batzuk bakie dantzatzen, beste batzuk ez. Paso oso berezi die, hoi ikasita, jazta, ja bagizo erraldoi bat ematen. Ez da problema hori, bai? Lan honetan, beste asko bezala, egin behar da transmititu. Eta hortan hasi ginen batekin o bestearekin hizketan, oraindik asko jakin gabe nola edo zenbat egongo ginen honetan. Eta hasierak izan du ziren definitu aurrena pertsonaia, ze irudi eman nahi zuen, zer irudikatzen zuen, elementuak, ez da kasualidadea larraun axuri batekin eskutan agertzea, brusa beltza, mailoa loreakin dago, jantzi ederra, larrain itaiakin. Itaiek izan du dira, hori, artoa eta mozteko, ebakitzeko tresna, eta larraun agertzen da diru poltsa batekin. Apostua, plaza gizona, bertsozalea, kanpora ateatzen zena, egun guztirako. Orduan, elementu guzti horiek bere zer adierazi nahi duten, zaila eta aldi berean politia da, denon artean, aizue, ura, mailoak duen botixa, da, elementu bat, ura importantea da hemen, bizitzarako importantea, eta hori ere egon behartzun, bere presentzia behartzun izan. Hortan hasi ginen, gero entsaioak, jende askok, gehienek etzekiten mugitzen, pixo asko du, zera erraldoi batek, da, pixke, 4 urte pasa dira. Bai, gaitak hainbat eszenario ditu, hainbat leku ditu, ez da bakarrik erraldoietan ibiltzen den tresna bat, baditu dianak, baditu bailableak, baditu kontzertuak, hainbat leku ditu, nahiko instrumentu esan dezagun askotarikoa da, eta erraldoietan leku importantea betetzen du, eta erraldoietan batez ere jotzen ditugu karrika dantzak edo pasakaileak, segizioa pixkatea abiatzeko, mugitzeko, eta gero normalean erraldoiek baltsak dantzatzen dituzte, eta orduan, gelditzen direnean plaza baten esate baterako edo kale batean, hor baltsak normalean, bai? Orduan, karrika dantzak karrikan ibiltzeko eta baltsak leku plazetan eta dantzatzeko. Guk erabiltzen dugun errepertorioa normalean Julian Romano Lizarrako gaitero ospetsuaren errepertorioa da. Eta egia esan oso musika entzungarria, oso musika ona, esango nuke pixkat Nafarroako gaitak
daukan berezitasuna eta daukan kalitatea pixkat hortik ere heldu dela, ez? Julian Romanok 19. mendean utzi zigun errepertorio horretan, ez? Pixkat horrek bereizten du Nafarroako gaita, Nafarroako gaiteroak, eta igual beste leku batzuetan daudenak, ez? Pixkat musikaren kalitatea, musikaren erosotasuna, oso musika atsegina, eta gaur egun Nafarroan jende askok ezagutzen duena, zentzun eta berehala identifikatzen du Nafarroako gaita eta Nafarroako erraldoiak musika horri esker. Bueno, konpartsak hemen Nafarroan batez ere gaiteroekin joaten dira, gaitero banda bat joaten da, edo gehiago, eta gaitero banda bat izaten dira bi gaita eta danborra. Gaitek ahotsak banatzen dituzte, lehenbiziko ahotsa jotzen du gaitero batek, eta bigarren ahotsa beste gaitero batek, eta danborrak erritmoa eramaten du. Gaitero banda ditzen duguna hori da, ez, 3 pertsona. Bi gaitero eta danborra. Eta zer eskaintzen du horrek? Azken finean, musika banda bat, kalitatean, kantitatean eta prezioan oso esan dezagun, aproposa horrelako festa baterako, ez, erraldoi batzuetarako. Urruti entzuten den tresna bat da, oso aberastasun timbriko handiko tresna bat da, eta baduzu perkusioa, baduzu doinua, badituzu bi ahots eta pixkate musikari gutxirekin, esan dezagun oso musika aberatsa sor daitekeela. Bueno, erraldoi guztiek dauzkie gutxi gora bera 4 metro hor. 4 metro ingurun daude. Eta pisue daukie 40-tik 45 kilo inguru hortxe. Astunena 45 eta harinena izango da 42, esateko. Hortxe. Gu normalen gu oso berrik gauain eta erraldoi bakoitzekin ibiltzen ga 2. Minimo behar die 2. Bestela asko nekatzen za eta hoi minimo. Osak, 4 erraldoi die, 8 pertsona minimo behar die ordu terdi, 2 ordu ateatzeko herrin. Lekunberriko konpartsa 30 pertsona inguru gaude, denak ez du dantzatzen. Ni normalen dantza egiten dut erraldoiekin, eta dantzatzen hola 10-12 pertsona gaude. 10-12 hortxe. Beste egiten beste lan batzuk, kilikike badaude, organizatu, musika jo, gauza asko daude. Konpartsa barrenen lan asko daude eta 30 pertsona inguru hor gaude. Jente dezente da. Antolatu behar da, egiterak eta ongi antolatu behar die, zein behar dozon, ze dantzaldikin behar jozon, gaiterokin hitzegin, hori dena, lana dago hor, bai. Iruñeko gaiteroek badugu harreman berezi bat Iruñeko udalarekin, orduan udaleko protokoloetan ere aritzen gara. Hainbat erraldoi konpartsarekin, jakina, Iruñekoarekin ere bai, baina hainbat herritan ere bai, dantza taldeekin asko, beste musika banda batzuekin ere kontzertuak egiten dira, esan bezala gaitak baditu leku franko, eta hemen Lekunberrin berriki hasi gara, konpartsareneko berria delako, baina iruditzen zaigu oso proiektu interesgarria, ez, hemen sortu dena, hutsetik abiatu den konpartsa bat, esan izan da, tradizioz, eremu hau ez dela oso erraldoietara emana, baina oso ongi sartu den konpartsa bat da, eta, bueno, erraldoiek badute momentuan bere espazioa, ez dezagun ahaztu, gigantekin jotzen dugunean ari garela aurrentzako espektakulo bat egiten, aurrak dira protagonistak, hau dena aurrentzako da, baina horrek ez du esan nahi kalitate txarreko edo axaleko espektakulo bat izan behar denik. Ez aurrak gezurra ematen badu ere oso kritikoak dira, segituan somatzen zaie zerbait gustatzen zaien edo ez, orduan behar da guk oso garbi dugu kalitatea behar dela, ez? Aurrentzako espektakuloak kalitatezkoak izan behar dira, aberatsak izan behar dira, eta guk ikusi dugu hemen Larraungo konpartsan proiektuak bide hori segitu nahi duela, ez? Aurrentzako gauza bat, beti aurrak izan behar dira protagonistak, baina kalitatezkoa gauza bat. Bai erraldoien egituran, bai egiten dituzten koreografietan, eta jakina musikan, ez? Eta hori da pixkat gure lekua. Gure ustez, gaitak eta aukeratu dugun musika mota honek, edo erraldoietan jotzen dugun musika mota honek, batez ere esan bezala Julian Romanoren musikan oinarrituta, oso kalitate handiko musika mota da, oso musika aberatsa da, eta segituan somatzen da aurrek konektatu egiten dutela estruktura musikal honekin, ez? Danborrak oso txiki-txikitatik atentzioa ematen dien tresna bat da, eta gero gaitak ere badu zerbait instrumentu honek aurrak erakartzen dituena, ez? Eta pixkat gu leku hori betetzera gatoz. Lekunberrituko eta Larraungo konpartsa da baiadan ibiltzeko.
baiadan ateatzeko. Lekunberriko festetan, Gorritiko festetan, Aldazko festetan, baiadan. Bai? Printzipioz hori. Udaran ateatzeko die, udaran. Eta gero hortaz aparte, adibidez aurten agian igual jango ga Tafaialdea, Nafarro oinez dela eta igual, eta holako puntualki iteko gauzak, baina printzipalki baiadan ateatzeko die, gu nahi dugu festan parte hartu, herria egin, eta ongi pasatu, sin mas hori. Jendea normalen erakartzen zaizkio, dantzatzeko, gustatzen zaio jendei, dantzatzeko. Eta, ez dakit, sin mas, herriko jendea festetan eta ikusteitue, eta interesatzen da, hau izaten da. Galdetu eta arrimatzen die, egun bat, egun bi. Negun ez gai ensaiatzen, ari. Negun ez. Azten ga, udaberri alden azten ga, igual, oain hasiko ga, igual. Eta ikaitugu hilabeten bitan juntatzen ga, larun bat goizetan normalen, polikiroldegin egoten die, Lekunberriko polikiroldegin egoten die jasota. Hor ikaitu goizen 2 ordu hola, ensaio, eta bai, hola. Bere, hasieratik suerte izan du ginen, ezagutzen ginen zen Aitor Calleja eta Mikel Eraso eskultoreak, Markalainen Iruñe ondoan lan egiten dute, eta beraiekin elkartu ginen hasieratik orain egiten ari garena egiteko, hitz egin, zer landu nahi duzue, nor garen, zer sentitzen dugun, zer adierazi nahi diogu munduari, zer daukagu hemen. Hemengoarekin lan egiteko. Hau da, lanik importantena honetan, Eta besteak, hau da, Aitor eta Mikelek hori jasotzea. Eta gainera irudia ematea, irudi bat, aurpegi bat eman. Gero jantziak, beraiek dituzte bere jostunak, eta haiek ere, denon artean, elkartu ginen, aukeratzeko zea bakoitza. Jantzia, makila, aurpegia, hilea, gauza txikiak, haundi egiten dutenak. Poza haundia eman zigun aurkeztu genitun hor plazan, frontoi ondoan, eta ikusten dituzunen adin ezberdinetako jendea emozio batekin, horrek animatu egiten zaitu, Herri txiki batean, gu bezalaxeko herri hauetan, atxona bere hilobekin joatea ikustea erraldoiak emozionatuak, txikiak eta hundiak, gurasoak, gazteak, dantzan eta bere andre gaia o bere laguna begira, sortzen da hor konexio bat oso politxa. Eta horrei mantentzea da helburua. Ze esango dizut, mailoa da neskarik politxena. Orduan, neskato guztiak izan nahi dute mailoarekin argazkiak egin. Zeren aurkezpena egin ginen egunean,
aukera eman zitzaionan bertako jendeari, nahi zuen erraldoian ondoan jarri eta argazkitxo bat egiteko aukera eman ginen, ez? Eta kuriosoa izan zen, jende helduak identifikatzen zen gehiago larraunekin, edo gazteak berriz maioakin, neska honekin, da batez ere jendeari, nik uste, jendeak onartu zula personai bakoitzak adierazi nahi zuena. Nolabait ere berea egin zuen, ezaguna, eta ezagutzen ez zuna txikia delako, maitasuna matxe esaten den bezala, joango da nolabait ere hurbiltzen, ezagutzen, ez? Etorkizunera begira, gure asmoa da festa bete. Gu ikusten dugu festetan, herriko festetan eta gehien bat eguerditan, 12tatik ordu bita hola, ez dago deus hola jendentzako, umentzako, eta konpartsa bat erraldoiak dira, bai umentzako, gurasoentzako, atxonentzako gauz bat polite hola tarte hori betetzeko. Gehien bat. Gure helburua da hori lortzea. Kostunber bezala festetan, eguerditan, erraldoiak ateratzen die, festa bete, herria egin, eta ongi pasa, sin mas. Tabernaz taberna ibiltzen da konpartsa normalen, eta oso koloretsu eta soinue dultzainakin oso musika berezie da, oso politie da, eta hori da, gure helburua hori da, ongi pasa, herri festa bete eta herria egin, hori. Bere, egunero edo astero ja elkartzea entsaioak egiteko, gauza handia da. Batez ere pasa ditugun egun hauekin edo hilabete edo urteia pandemia honekin, aprobetxatu egin dugu egoera hori, nolabait ere gure artean lan gehiago egiteko, ikasteko, etortzen dira gaiteroak Iruñetik, astero edo bestela musika hemengo musikariak, nolabait ere elkartu eta ikasten edo sendotzen taldea, ez? Zere asmoa den? Bueno, batez ere aurrena ordaintzea kosta dena, Eta nola bazkideak eginez, edo herriei, beste gainerako herriei, Larraungo bailarako herriek, nolabait ere sortzea, laguntza egiteko asmo hori, ez? Da gauza bat gurea, eta gureari mantendu behar diogu. Hemen ez dago, besteik, ez da begiratu behar kanpotik zer ekartzen digun. Hemen bertan daukagun nahiko jendea, gainea adin guztitakoa, ahalmen guztitakoa, eta asmo horrekin nahi duguna da, udarak eta hemengo pestak alaitzeko aukera ematea, ez? Eta pixke ikusiko dugu. Helburua, zenbat eta ume, gazte, heldu gehiago, asko zobe.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.